Idazleek ere, itzultzaile eta editorekin batera nahi izan dugu Nafarroan eraikitzen ari den herri harresiarekin bat egin, eta horretarako gure aletxoa beste batzuen artean izan da Joseba Sarrionandiaren Harriak eta Herriak poema gogoratzea. Horrela esaten du. Munduan bada bazter bat, ez genuen guk sortu orduko hautatu, gure herria iristen duguna. Eta mundua guztia da gurea, geure herria geurea bada. Baina guk harri guztiak sartu genituen gure boltsillo zulatuetara. Egin genuena ez zen beti izan egin behar genuena. Hildakoak eta distantziak ugalduz joan ziren. Eta gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz bilatuta dago. Mugetan, angi guso aduaneroak nondarrak garen eta noruntz goazen galdetuzkero, gure harri guztiak erakusten dizkiogu. Harri hau, uharri hau, ikusten duzu, halakoa zen gure etxea. Inongo lur neurtzaileak ez den herrialdearen kartografoa gara. Egunak atzoz bete zaizkigu, geure oinen bila gabiltza. Gogoratzen duzu, galdu genuen aintzinako sorterri hura. Harriak ditugu, baina ez dugu herririk. Harriak ditugu, boltsillo zulatuetan, baina ez dugu inon eraikiko betirako etxerik. Harriak ederragoak aldira, harresian.